Eta benetan horrek ukitzen gaitu. Bide luze baten ondoren eta urte luze ondoren azkenean aita topatu izana. Gaur egun garrantzitsua zen berezia guretzat. Eskerrik asko borrokanetan bide lagun izan zaituztegun guzti horiek, guztiona da lortzea. Herri honena esate baterako, zauriak isteko garaia baita. Urte luzez borrokan egon eta gero, desirarik handiena bete diozute iztebari, bai eta familia osoari ere. Belaunaldi transmititu zaigu gure bigaitonari bertatutakoa. Bai eta Euskal Herriko beste askori bezala ere. Gezu da dirudien arren, naiz eta loturea emozional zuzena, ez eduki gure begaitonarekin, guk ere bagenuen minori gure bat menta. Atera ez dina egon dena denbora asko. Antzako, eskarrik asko, eta korporazio emozioentzako, eta oiartzun entzako ere, ba, bai, espezialmente oiartzun entzako, asalduan toki. Eta guen, abe, beste atzokea asaltzeian. Borroka segitu inbierda aurrea. Bestela ez da gauzonik. Eskarrik asko.